Arraseteko taia ginen elkartera etorri gare. Aurten 40 urte beteko ditu eta hemen harrapatu ditugu bertako bazkideak betiko martxan, ez da Iñaki? Betiko martxan. Hau da gure rutina ia egunedokua. Elkartzen gara ikusten duzun moduen, dozena bat persona gora. Bueno, 10 martxan, horre gure dago esan, euki dagoela, ez? Jarixua elkartiak. Zer helburukin sortu zen lehenengo? Martina Mondarain sortzailea edo bar, lehenengoko apur bat erakusteko taila edo bai behorren ofizioz edo modelista edo lakotxe zea zen, zelan gauzak egin zela egurrien, egurre landu leike da behorren zea dauken, ez egurre. Da gero herriari apur bat ezagutzea aktibidadeo sortu zen. Eta mundu honetan sartu nahi da bienen dako atiak zabalik dituzue une oro, ikastaruak eskaintzen dituzue. Bai, nivel bat eukin ezkedo, nahi badezu etorri likezu. Baina egu jartzen dugu hasierako ikastadua, apur bat lagunketako, da apur bat ez daia izen etorri ona eta gero geratu hankasgo da, ez? Okerez banabil, badukotzue ikastaruetan, ikastaruak mailakatuta. Bai, mailakatuta daukagu. Daukagu lehenagoko ikastadua, hobekuntza da goi mailakoa. Ilikezu edo zer gauza, bai kutsa bat edo argizaiola bat edo apaingarri gauzan bat edo goieran bat edo kuenko bat edo zer gauza. Hortarako, eskuak eta tresnak bierrezkoa dio, baina egurra bai, ez? Nola ez? Nondik ekartzen duzu egurra? Egurra normalien bakotxak hartzen du berak erabiltzen dauen beden egurra. Noizbinka ekarri dugu golan kolektibo edozita, gero banandu itzen dugu gude hartien, holan. Hemen eskulanak itzen ikusten du jentie, baina badukotzu bai makinerixia, ez? Bai. Ikusiko? Ikusten. Gabazen bat. Ikusten duzu moduen hemen zerra diez. Honei zerra diez, honei zerrak. Horre gurre azkenien mosteko apur bat prozesu izango zen, esate baterako enbortxo bat ekartzen badezu, zerra hontan, pasa baino lehen hau, zepillo enborra izeten bada, zepilloan pizkat pasau, azentu eta zerra hortan oholak ata. Oholak ataten duzu, esate baterako, gauza konkretu bat edo kuadro bat enbiar badezu edo horrela, edo nahi badezu regorzadan edo jarri altura baten, nahi badezu bi tabla ensamblau edo horrela, pegatu, esate baterako, da ja azilik ezu pizka, planteamentu egiten. Lehenengo pausuak emoten da zuen, ez? Hori lehenengo pausuak eta gero bai laguntzeako edo bukatzeko edo euskalo. Zaitzik hor daukagu, igual daukagu lija batzuk eta lijada batzuk, baina, azkenien normalien bukatzen dugu eskuz, edo lijetan, edo beste makina txikitxo batzuk daukagunak, lijetako edo bakotxa da. Kuriosidadia piztu jat, azkenengo emaitza horrek ikusteko begiratuko? Bai, nahi duzu. Venga. Olako artelanak hemen tailerrien eskutatuta ez dituzu eukiko €1, ez? Erakutsi behimiko die. Honei betik eta honeik inzien momentuan erabaki gendun hemen jartzeko. Edaman gendun erakusketa, baina hemen jartzeko. Segurazko aurten bedamatengo dugulego, igual honei betetzeko. Segurazko edamango. Izen bet, tartien behin hori txendozu, ez? Jendaurreko erakusketak. Santa Mazetan agertzen da, hartzen ga urtero, eta erakusteketak,
udaletxeekin edo baita ere, bueno, egiten dugu. Eta aurten 40. urteurrena fetxa borobia ospatzen dozuela, zehose behin biko zuen. Bai, gogu edaukagu. Asmo edaukagu, gogu eta asmo edaukagu, bi urtera kale urte barik eta bar, gure lanak azaltzeko, berriz, zeitzia baukagu lanak. Apur bat erakusketa bat betetzeko modu. Oso ondo, lortzen dozuen erakusketa hori txia eta gu bixen bitartien begiratuko hemen ze martxa da loien. Bai, oso ondo. Eskerrik asko Iñaki. Ez horre etxein. Bueno, Jose, entreteniduta ikusten zaugu hemen, ez? Zer daukotzu esku artean? Bueno, da lan bat, izenbako lan bat. Eta, bueno, gero hemen pentsatu dukat alfa y omega jartzia. Hasiera eta bukaera, gregoz, ez? Eta mintzen, gaur eta beste lan bat, eta loxe. Honek atzien, badauko, bere lana, ez? Ez dakit zelan izaten den prozesue. Bai, lehenengo izaten da, lehenengo egurra eukibiozu, hau da intxaurra adibidez, ez? Egurra eukibiozu ze egurrekin nahi zuen egin. Gero, dibuju, ze figura guruzu. Zelege, ero noberak azmultakuga, ero nunbaitxetik atatako behin jakitzeko, nik gurutein hau, izaten da, ze neurritxaku guruzu. Behin jakuguen ezeak, marraztutakuen, azten da, segun makinan egin albada zati batzuk endu, ertzak hil, eta gero baina txukundu. Izaten da azkeneko toki. Gero, normalien izaten da, tratamentu matabitxoz, zitzak ez duen hartakau, eta gero, protezinu, paporo, barniz, dana alako ja. Gero, arritze ixabe bai, batzutan izaten da, edo badaz olixo batzuk emuten dinak, eta azkeneko itxuria, bapur bat, hoxe. Jose, hemen ikusten dugu ambiente edarazkua, baina dana gizonak, emakumeak ez dira animetan, oze? Hori intentzio da, apur bat, emakumeen zehir zabaldu, apur bat, ia animetan dien. Hortan, igual hor faltara kontatzi, emakume txoko ardura duenakin, edo matemat egin, eta apur bat ezautu izien zer dan. Gero, ja, zotorri jarraitu. Danala, aztapen kurso bat merezi dau. Gero, ona, txokora, ontara, etorri edo zotorri, beste guztati, edo partei dizien, baina ikezi. Azkenien, edonork inaldauen lana gala, edo beintza denpora pasia. Gogu da. Gogu eta bilurrak endu. Besti bai. Hori da, bilurrak endu, hori da edozen gauzatan azteko lehengoko baldintza, eta taiagintzan bai, eskerrik asko, Jose. Zuri. Urren arte. Bai.